Hemendikorra eta hortik ara dabil Mireia Gabilondo aktore, zuzendari eta gidoilaria Donostiako Zinemaldian. Berak zuzendu zuen inaugurazio gala eta berdin egingo du Victor Eritze zuzendariari Donostia saria emateko galan eta itxiera galan. Tartean badu astirik berriarekin elkartzeko. Beraz, gaurkoan 25. fotograman Mireia Gabilondo. Apa, Mireia, egunon. Erdin. Eskerrik asko, Zinemaldi erdian. Zuei. Guri tartetxo bat emateagatik. Ze Zinemaldiko aldi honetan, etzara bai. Geratu ere egin. Bai. Ozen hasieratik astira. Bai. Inaugurazio galan egon zinen, bai. Eta bertan, bertan esan zuten ideia nagusiteko bat zen, zinema badela, ba hori, ba, aukera bat edo, sortzaileek nahi dutena egiteko. Beraz, bai. Zuretzako zer izan da, zinema zer aukera eman dizu? Bueno, galdera potolua, bota jazu, azteko. Ondo azteko. Ba, ze izan da, ba, pixkatxo bat, ba, nere imaginazioa baitare martxan jartzeko aukera bat izan da, nola ingo nuken nik, ba, deitu ziaten ean, ez, bizpa pentsatu nun, zer ingo nuken. Eta gero, ba, bueno, azten zara pixkanaka lan egiten, eta gauza batzu pentsatzen, beste batzu naiz eta pentsatu, ba, ez dianak iritsi, baina, bueno, esate bateako nik uste dute pozinagola eindako lanarekin, eta, bueno, proposatu ditu den gauzeekin, eta niretzako oso garrantzitsua zen musika talde bat eukitzea zuzenian, audientzekin pentsatu nun, eta horrekin ba oso pozinago. Osea, ematen dit oso ritmo bizia, eta ematen dit kolore polit bat, nik nahi nuen hori lortzeko. Mm-hmm. Beraz, ba pozinago. Gainera, inaugurazioaren gala ez da zuzen duzun bakarra, Victor Eritzek jasoko du Donostia bai, saria, bai. Hori ere zuzen duzu, itxiera gala ere zuzen duzu, bai. Zer dago, ze askotan atzean edo diskutatuta geratzen den lan bat da, hori dena zuzentzea, ikusileak bai. Ere jakin dezan, zer dago horrelako gala bat zuzentzaren atzean, zer lan ekarri duzu? Bai. Ez dakit, ba, neun nahi zen hori nahiko nuke ekarri izana, ez dakit nola esan, baina azkenian ba, bueno, denok era desberdin, denok daukagu gure gauzatxua, gure arima txiki hori eta gure sentimentu txiki horiek, ba, undiak, eta ordan ba hori nahiko nuke pixkatxo bat ekarri izana, ez dakit ala dan, baina uste dut, baietz, ezagutzen nautenak, uste dut badakitela nire gustoak nondik doazen eta zerekin jokatzea gustatzen zaidan, eta bueno, ba nertzako adibidez inaugurazio galan, ba politia izan zen, ba irrintzi batekin hastea, adibidez, eta gero joaldunekin eta pasiera txiki hori egiten, eta orduan ba nertzako ba uste dut ekarri dudala batez ere ba Espainia mailan ikusteko baita ere gure kultura txiki hori ba pixkatxoa zabaldu ahal izateko, ez? Orduan ba, hori izan da, eta esan dizuan bezala, ba, musikarekin baita ere, Bob Popekin ere, ba, erabaki nuen berarekin gidoiak lantzea, eta oso ondo ulertu gara, eta gustora ditu gara elkarrenkin lanean, eta orduan, ba gustora nao, eta, bueno, Eva Atxerekin ere, ba, laguna dut, edo ezaguna dut, eta orduan, ba, pentsatu nuen ian berake, gala zuzentzia o orkestea esan nahi dut, ez? Ba, bueno, ba, pentsatu nun, ba, gauzak, ba, bazi joaztela, ba, betetzen, ba, puzle txiki hortan, ba, kasillak betetzen, ez? Orduan, ba, ondo. Eta Gorka Otxoarekin, ba, berdin, esan nahi dute, aspaldiko lankideak era, gaztetxua zanean, elkarrekin hasi ginen lanian, eta berriro berarekin lan egitea oso politia izan da, eta orain baloretorekin, eta bueno, ba lagun artean lanean sentitu naiz, eta hori politia izan da. Bai. Zendo. Bai. Kuriositate bezala, Victor Eritzek estreinatu zuenean El Sur pelikula, estreinatu zuen ia amaitu gabe, eta bere ekoizleak komentatu zion, edo esan zion, ba, amaitu gabe estreinatzeko bere pelikula. Zubilizara ekoizle lanetan, Zinemaldiko bai. Pare bat lanetan, bai. Horietako bat izan da Miranderi buruzko dokumentala. Bai. Nola sartu zinen proiektu horretan, eta nola izan da bost urtez egotea, bai. Proiektu horren atzean. Bai. Bueno, Josu Martinezekin elkarlanean aurretik lan asko inditugu, beste dokumental batzuk, lagunak gera, elkarlanean ditu gara, hainbat dokumentaletan, eta bueno, ba, betiko ba, bidai lagun bat artean edo gauzak egiterakoan, ez? Eta guk ere, ba, espalditik, ez dakite,
somorro hori gendun barruan, Miranderi buruzko zerbait egitearena, berarekin hitz egin gendun, berak ere oso gustora hartu zuen, eta orduan ba pentsatu gendun ba politia izango litzakeela egitea, eta konfiantza osoarekin ba Josuko oso gauza polita ingo zuela, etzan lan erreza. Asteko ez daukagulako gure artean hitz egin nahi dugun hori, ez? Mirande kasu hontan, eta orduan, ba bueno, bera pentsatu zuen ba aktore batekin lan egitea eta ba dramatizazio pixkatxo bat egite aldera, eta nik uste dut oso gauza interesgarria eta polita egindula. Aktorea dago, nik uste dut Oscar saria jasotzeko bezala, benetan esaten dut, oso lan polita eta interesgarria egindu. Oso ondo egina dago, bai. Oso ondo egina dago, eta Josuk nik uste dut oso ondo burutu duela baita ere, ba guretzako ba oso garrantzitsua den ba poeta batien ba dokumental bat, ez? Eta gainea ba bueno, hainbeste ikuspuntu desberdinak dauzkenak, esan nahi dut ba gizartean, ez? Batzuk aldeko, beste batzuk kontran, eta ordan ba oso pozik gaude emaitzarekin. Orain publikoak esan beharko du aber nola jasotzen duen, baina gustora. Eta dokumental batetik beste batera, arnasa dokumentala ere ekoitzi duzu eta bertan ere azaldu zara. Bueno, lekukutza bat emateko, ez da? Bai. Menestraren gaiaz gain, zein da otzin nahi izan duzun mezua arnasa betean? Bueno, batez ere nik uste dute bertak eta Rosak. Markatu hori da. Bai. Ba, behaiek nahi zuten historio bat izan dela, ba Rosak eta bertak gurekin hitz egin zutenean, ba oso garbi zuten zen nahi zuten eta nondik jo nahi zuten eta zer iburuz hitz egin nahi zuten, eta ni gustu dute beharrezkoa zela horrelako dokumental bat, ba bakarrik besteik espaldin bada egin diran lan guztiak behintzat ba mai gainean jartzeko eta jendeak kontuan eukiz esan, ez? Askotan hori menak pasada txarrak zaiten dizkigo, ez? Eta orduan nik uste talde hortatik nik uste oso politia izan dela. Politia da baita ere ikustea hainbat zuzendari emakume andrazkoak, ez, beraien ikuspuntuak adierazten eta guk entzuna ahal izateko. Gero Irun eskatxoak ere ikuste dut oso poetikoa geratzen dela, esango nuke. Bai, ari moduko bat ematen dio baita dokumentalari. Ikuste dut, baietz, pixkate poesia puntutxo bat, eta bueno, batzo horregon ginen, danok ikusten, eta jaso genitun gauzak ikuste politak izan ziela, eta posi gaude. Behaiek ere uste dut posi gehatu direla. Eta ja, erakusteko gogo handia zuten, beraz, bueno, atzo egun polita izan zen, eta gero pixkatxo bat festara joan ginen baita ere. Erdan bezala. Bai, hori da. Bai. Eta, bueno, ekoiztelezaren partetik, orain estreinatu berri duzu arnasa betean, eta mendek aurrera zer bide ikusten diozu, o non estreinatu egiteke, non ikusi egiteke? Ba, ikizu zaila dela ibilbide hori, eta naiz eta saiatzen ari garen, norbait eukitzea, lan hori egiteko, ez dagola errez, eta bueno, Euskal Herrian ikustu mugituko dela, herri-zerri eta politialitzake. Kanpoko asuntuak zailagoak izaten dira, oguretzako behintzat. Gu oso ikostetxe txikia gara, eta egin ditugun gauzak, naiz eta mugitu nahi izan, ez dugu lortu ere nahi genduen guztia, esan nahi dutez. Erlauntzarekin ere ingenduen azkenengo pelikula, gure asmoa zen pixka kanpoan erakustea, eta oso gutxi atera zen, ez? Madrilen eta Bartzelonan eta beste nubait jen uste otegon ginela, eta bueno, nahiz eta gero ikusi duen jendiak, ni uste dute osik eta guztu handiz jaso zutela, baina askotan okerrena izaten da, nahiz eta gauza geuretzako egiten dugun orentzako, politia izan eta erakutsi nahi izate horrek, ez duzula lortzen, ez? Eta orduan gelditzen zara, igual ez dala iritsi nahiko zenuken jende guzti horretara. Baina, bueno, oituta gaude. Osea, que ojala, ibilbide politia bat daukan. Hori da, eta balioan jartzen den Euskal Emakume zuzendariek egindako lan guztia. Noski. Oso ondo da, Mireia, eskerrik asko, tarte txau gordetzagatik. Zuei. Eta horrengora arte, Bale. Ondo pasau festivalian. Eskerrik asko. Bale. 25. fotogramaren eta zinemaldiaren eduki gehiago berria.eus atarian.